Bueno, Ziortza Bolibarko alkate module, nik izango nuke Ziortza Bolibar dala ikono bat munduan aurrean. Berton daukagu, Simon Bolivar Museoa, Ziortzako kolegea eta Santiago bidea. Horrek egiten duen gure herria izatea punto bat, esan dut modun ikono bat munduan aurrean. Herri txikia, historia handia, eta hori etxik pentsatu dugu antolatzea, egitaldi honek. Egitaldi honetan, parte hartuko daude, personak importantiek, pentsatzen dugu, Ibarretxek eguna etorriko dela, eta baitxek galiko txabe. Horrek izerik ez, eta beste batzuk, parte hartuko daudenak konferentzia honetan. Orduen, animatzen dute gente guztia, parte hartzera, eta etortera gure herrira, gure herriak, aparte dugu gauzasko ikusteko, eta daukagu erakusteko. Erretxukune, eta garbia daukagu, eta hori da gure nahia, dano betortzea. Eskerrik asko.